kontua da eta koska da enpresen balantzea eguneratuta 127 milioi bildu zituztela ia hiru lurraldeak, baina hortxe izan da polemika aurreko egunetan. Ekarpen legea zorrotz beteta Arabak eta Gipuzkoak zioten bildu zutena baino askoz ere gehiago jarri beharko luketela Jaurlaritzaren diru zorro horretan. Polemika horri izan da eta gaur esan duzuen moduan akordio batetara iritsi dira Jaurlaritzak eta 3 aldundiak. Nola? Jaurlaritzak opor fiskalen dirua hor jarri du eta baita laguntza zuzenak 2 lurralde hauentzako, Araba eta Gipuzkoarentzako. Denek zerbait jarri, denek zerbait utzi, baina denek irabazi laburtu du Gatzagetxeberria sailburuak. Eta izan ere, Jaurlaritza eta 3 aldundiak oso pozik agertu dute akordio dela eta. Akordio bat lortu dugu, denok lagapen batzuk egin dituguz, eta erdibidekoan dago, akordioa, ikusten dut, danok ateratzen garela, neurri baten, zentzunezko eta erantzukizunezko jarrera batekin. Akordioak beti dira beharrezkoak eta gaur lortu dugun akordioa nire ustez baikorra eta emonkorra dela. Azkenean erdibideko batera iritsi gara, nik uste dut guztiontzako onuragarria izango dena, eta baita Gipuzkoarrentzat eta baita beste herrialdeentzat, ezta?